Erreleboa herri lanen zuzendaritza nagusian eta hobekuntzak belateko obren kudeaketan. Nafarroko nekazaritza eta abeltzaintzako 9.000 profesionale baino gehiagok 23,4 milioi euro jasoko dituzte gaurtik aintzinera, 2025ko pakaren saldoari dagokionak. Nafarroak marka berria utzi du berriro 317.534 afiliatuerekin duela urtebete baino 4.913 gehiago. Osez Resanu Mina eta Simonides margolarien azkenekotako lanen hautaketa zabala ikusgai dago mistoen erekinean 4x4 izenburupean. Behar baino lehenago egiten diren zuaizki maketen kontra agertu da Baztango talde ekosoziala. Zugarramurriko leziaren irisgarritasuna hobetzeko lanak esleitu dituzte. Mairu antzerki tailerrak ikuskizun berria taularatuko du abenduaren 6an Lesakan. Maria Txibite Nafarroko lehendakariak herri lanetako zuzendari nagusia ordeztea erabaki du, eta aldaketa horren berri eman zaie gobernua sostengatzen duten taldei. Belateko tunelak bikoizteko obren aldaketa bertan bera utzi ondoren. Foru gobernuaren kontu hartzailetza nagusia berak dekretatu da. Pedro López beraren ordezkoa 2019az geroztik lehenbailen izendatuko da. Kontu hartzailetza nagusiak abiaraziteko etetea eragozpenari men eginez, baina interes orokorraren mesedetan lurralde koexio saila lege formula berria lantzen ari da. Herritarrentzako segurtasunari eta Europako legedia betetzeari dagokionez ezinbesteko diren obrekin jarraitu alizateko. Hildo horretan herri lanek belateko enpresei jakinarazi dioten lanek normaltasunez jarraitzeko interesa dutela Europako zuzentaraua betetzeko lehentasunetik. Belateko tuneletan segurtasun handiago eskatzen baitu, horrela egindako lanak kontu hartzailetza nagusiaren zehaztapenen arabera ordaintzeko baimena emango da. Belateko tunela bikoizteko obren aldaketa lurraren morfologiarekin, menditik ateratzen den ur kantitatearekin eta baimenak lortzeko nahitaez bete beharreko hainbat agindurekin lotutako arrazoi teknikoengatik justifikatu zen. Kontu hoiek egiazkoak izan arren ez ditu kontu hartzailetza nagusiak partekatu, ez baita justifikatu aldaketan planteatutako aurreikusezintasuna. Zehazki aldatutako 15 unitatetik 3 eragiten die eragozpenak, bolborategiari eta indusketaren eta eustearen gehigarriei. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentoak gaurtik aurrera ordainduko du nekazaritza politika bateratuaren pakaren lehen saldoa, 23.372.011 eurokoa, eta foru komunitateko 9.011 nekazari eta abeltzaini ordainduko zaie. Zenbateko hori, pak 2025ko laguntzen 80% dagokio. Horrela, Nafarroa autonomia erkidegoen buruan dago ordainketa likidatzen urrian eta azaroan egindako aurrerakinak osatzen dituena eta 85,7 milioikoa da. 23,4 milioi hoien ordainketa pakaren zuzeneko laguntzei dagokie eta honako zenbateko hauetan banatzen da. Jasangarritasunerako errentarako oinarrizko laguntza, nekazariei esleitutako eskubideen arabera egina eta 10.415.456 eurokoa. Eta birbanaketarako laguntza osagarria 2.560.359 eurokoa. Era berean 256 nekazari gazteri 757.976 euroko osagarria ordainduko zaie. Gainera, ekoregimenei dagozkien zenbatekoak ordaindu hartzaintza estensiboa, segaia sangarria, zuzeneko ereintza, espezie hobegarriak dituen laboren txandakatzea, landare estalki geldoak, biodibertsitate espazioak eta ur laminaren kudeaketa jasangarria. 6.426.174 euro guztira.
izatea bertze marka bat ezarri du lanean ari diren pertsonen kopuruan batez besteko afiliazioa hasi eginda berriro Nafarroan. Hilabete arteko aldakuntzak 0,12 afiliazio gehiago ekarri ditu. 382 afiliazio gehiago hilabete batean. Eta 317.534 afiliazioarekin enpleguaren gehieneko maila historikoa lortu da bigarren hilabetez jarraian. 4.913 afiliazioa hasi dira urtean. Bertzalde eta azaroan ohikoa den bezala, bulegoetan erregistratutako pertsonen kopuruak gora egin du. Erregistratutako langabezia 253 langabetu gehiagokoa da, hau da, hileko 0,87 igo da, baina murriztu eginda urteko kopuruetan, duela urte bete baino, 971 langabe gutxiago bai daude. Hau da, 2024ko azaroan baino, 3,22 gutxigo. 29.212 pertsona daude langabezian, beraz 2008 urtearen amaierakoen antzeko langabezi mailetan gaude. 253 pertsonako igoera horrek, aurreko 3 urtetako joerari eutsi dio, 2022ko azaroan, 2023ko azaroan eta 2024ko azaroan igoerak izan baitziren. Lau bider lau erakusketa 2026ko otsailaren 8 arte honen da ikusgai Miston eraikinean honako artista hauen artelanez osatuta. Pedro Osés, Joaquín Resano, Javier Mina eta Ernesto Murillo Simonides. Lau sortzailek ibilbide piktoriko paraleloa izan dute, lagunak dira eta hainbat proiektutan aritu dira elkarlanean, nagusiki komikien esparruan. Erakusketa lau margolarien lehenengo topaketa da, eta guztiek narrazioa dute komunean. Lau bider lau erakusketa hortziralarekin aurkeztu dute Inigo Gomez, Egiluz, Kultur Jai eta Kirola Lorreko zuzendariak eta lau margolariek, Osés, Resano, Mina eta Simonides. Erakusketa garai baten erretratua da nolabait, egilek jarduera plastikoen ibilbide luzean eraiki duten ondariak osatzen baitu, Osesi eta Resanori dagokionez, ibilbideak 20. mendeko 60. hamarkadaren amaieran abiatu zuten. Lau artistek prestigio handia dute eta Nafarroko arte panoramaren zutabe garrantzitsua dira. Laurek estetika figuratiboa dute formetan eta inpaktuzkoa ondoan. Lauren lanek osatzen dute erakusketa. Simonidesen humorismo surrealista, Minaren collage zehatzak eta aire neospresionista egiten dituen artisten erretratuak. Resanoren oleopinturak aztarna simbolista eta esotikoduna eta Osesen itxura erraxeko txinparta hiperrealista. Erakusketa bizitatzeko ordutegia honako hau da, asteartetik larunbatera goizeko 11:30 eguerdiko ordu 1:30 eta arratsaldez 6:00 8:30, igande eta jaiegunetan 11:30 ordu 1:30. Azaroa bukatu baino lehenago zuhaitzak kimatzeari ekin diote herrietan. Hala, Baztango taldeko soziala horren kontra agertu da, zuhaitzak oraino neguko geldialdian ez daudela ziurtatuz eta bide batez formazio inausketa ez ezik urteroko ohiturak bultzatutakoa dela gaineratuz. Urteroko legez, neguan sartu aintzinetik zuhaitz kimaketa egin dute zenbait herritan. Horrela, adibide gisa Baztango haur eskola ondoko zuhaitzak adar eta kimuri gabe buru soil utzi dituzte bertze behin. Baztango taldeko sozialak kimatze hoien kontra agertu da eta hoiek behar baino lehenago egiten direla argi utzi du. Bide batez, zuhaitza neguko erreserbak orain erabiltzera behartzen dela esplikatu baitu. Gehiago ere, taldeko sozialak negu aintzineko zuhaitz inausketa formaziozkoak ez ezik, urteroko inertziak bultzaturiko kimaketa dela esplikatu du, eta joera horrek zuhaitzari ondorioak ekarri ohi dizkiola adierazi du. Jokabide horrek urtetik urtera muinoak eta zauriak bertzerik ez dizkio ekarriko zuhaitzari. Gomosia bezalako gaitzak tarteko, horrek zuhaitzaren gainbehera bultzatuko du eta luze gabe moztu beharko da. Bide beretik, Elizondoko zuhaitz andana bat kudeaketa egokian eginez izanagatik dagoeneko minduak daudela azaldu du taldeko sozialak. Halere oraino minetik mantendu daitezken zuhaitzetan paratu nahi izan du arreta.
Zuaiz gazte hoiekin zergatik horrela jarraitu, aspalditik datorren gaia da, baina noiz artio segituko dugu horrela. Eremu eta berdegune publikoi buruzko herritarren kontzientzia hedatzen ari den garai hontan, behar bada kudeatzeko modu hori aldatzeko tenorea iritsi da. Zugarramurdiko udalak Zugarramurdiko leizea irisgarritasuna hobetzea proiektuaren lanak esleitu ditu. Esku hartze integral horren helburua da enklabe karstiko emblematikoa bisitatzeko ibilbidea mundu guztiarendako irisgarri izateko egungo irizpidetara egokitzea. Lanak Centro de Ocio y Escalada enpresari esleitu zaizkio eta 474.176 euroko aurrekontua dute beza kanpo, hau da. 573.751 eurokoa dagokion zerga aplikatu ondotik. Proiektuak hobekuntza hauek aurreikusten ditu ekialdeko ahoan mugikortasun urriko personentzako aparkaleku plazak sortzea, sarbidea eta irtera hobetzea eta komunak egokitzea. Leze nagusiaren barrenean ibilguaren ondoan bide irisgarri bat mugatuko da, eta irteran pasabide irisgarriak sortuko dituzte, bertze ertzera igarotzeko eta egokitutako ibilbidea Akelarreko zelaiko eskaletaraino luzatzeko. Lanak aprobetxatuz orain arte bisitarei itxita zegoen zelai hau ere irekiko dute. Akelarreko lezean pasabide berria jarriko dituzte ibilbide irisgarria jarraipen emateko eta Kobazulo nagusirantz begiratzeko gunea eskaintzeko. Leihatilako eraikinean berriz erreforma integral eginen dute indarrean dagoen araudia betetzeko. Aparkalekuak eginen dituzte, hurbiltzeko ibilbidea hobetuko dute, komun irisgarria eginen dute eta mostradore egokitua paratuko dute. Lanak abenduko zubiaren ondotik hasiko dituzte eta otsaila hondarrean akitzea espero dute. Lezea urtarrilan itxi egonen da bisitarien eta langileen segurtasuna bermatzeko. Zugarramurdiko lezeak 100.000 bisitari baino gehiago hartu zituen 2024an eta Nafarroko bigarren baliabide bisitatuena da, ondare izaerarik ez dutenen artean lehenbizikoa. Lesakako Mairu Antzerki Tailerrak Lesakako udalaren eta Arrano elkartearen laguntzarekin antolatutako keinu lehioak antzerki zikloaren 21. edizioa joan den igandean abiatu zen. Lehen emanaldi horren ondotik abenduan bertze 3 antzeslan ikusgai izanen dira zikloaren barrenean tartean, Mairu Antzerki Tailerraren azken lana Pinpilin Pauxa horiak. Abenduaren 6an ikusgai izanen da larunbatean 7 Arriondoan. Gaizka Sarasolaren testuan oinarrituta Mairuk zuzendutako lana da. Manes Fuser laguntzarekin Ritxi Abril, Josun Etxepare, Itziar Teletxea Gaizka Sarasola, Joanes Saralegi, Ainara Ribera eta Iban Garro dira antzesle. Sarrera salgai jarriko dituzte aintzinetik Xagun eta Teletxean 10 eurotan.